Abenduaren 22an, 57. Euskadiko Karakol txapelketa ospatu zen Gernika Lumoko Merkatu plazan. Guztira 56 kasola izan ziren aurkeztu zirenak, etxean egindakoak eta plazan bertan egindakoak kontutan hartzen baditugu. Euskadiko Karakol txapelketan, hau da, Merkatu plazan bertan egindako kasolatan, Bakioko Zubiaurre izan zen nagusi, eta podiuma Felix eta Andonik bete zuten. Etxean egindako kasoletan lehenengoa Elgezabal izan zen, bigarrena Antxoka eta hirugarrena Aranburu. Azken hau Gernika Lumoko bizilagunentzako lehiaketa da. Merkatu plazako Karakolen zita hau euskal gastronomiaren erreferente bilakatu da azken urteotan. Iñaki Gorroño, Gernika Lumoko eria eta merkatu zinegotziak nabarmendu duenez, urtero hasi egiten da txapelketa hau, gero eta parte hartzaile gehiago erakarriz eta ohitura mantenduz. Goizeko 10:00 hasi zen txapelketa eta txef eta adituek osaturiko epaimahaiak proposamenen kreatibitatea eta kalitatea nabarmendu zuten. Batez ere barraskiloen eta saltzaren arteko zaporearen oreka nabarmenduz. Gabon, egitarauaren eta egutegiaren zita berezia da Euskadiko Karakol txapelketa hau, ohitura eta komunitatea uztartuz, plater apal, baina historikoa mahai gainean jarriz.